Gabon Euskalakari. Atzo izan omen zen soriontasunaren eguna, baina Euskalakariok soriontzu jarraitzen dugu. Aro ederra, giro itzela eta jendetza herrietan. Azkenean Bilbora iritsi da korrika eta 11ko leiotik irudi hauek hartu ditugu gure leiotik. Irrifar laranja bat margotu diogu eguzkiari. Goizero egin diezagunare kolore txuago argi. Esnatu dezan bihotz barrutan lodugun bizipoz hori. Irrifari eskor bat margotu diogu ego aizeari. Sekula ez da berriz izango berri beltzen mandatari. Kantu zaren doinuan orain firifiri txistu dagin. Irrifar potolo bat margotu diogu laino beltzari. Orain euria milaka tanta kolore txutan duari. Zipriztinetan bizia emanaz gure herri zuri beltzari. Irrifar argitxu bat margotu diogu ilargiari. Orain hilberatan zilarrezko irrifar finfina dagi. Zerutik jeikita ibiltzen da ametska iztoen eiztari. Irrifar erraldoi bat margotu bere buruari birandoa. Esaneko moduan Bilbora iritsi da korrika eta gaur gurekin gure salatxo honetan lau lagun. Gabon Matxalen Zabal Jauregi, Tantxaka elkarteko kidea. Gabon. Gabon Jon Zubiaga, aktorea. Gabon. Gabon. Eta beste aldean Oian Eperea, Gabon. Eta sorionak, lehenengo, hirugarren txapel horregatik. Eskerrik asko. Bertzolaria. Eta Miren Dobaran, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendaria, Gabon Miren. Gabon. Ba, horixe, gure saioa jarraitzen duzunok, badakizu lehenengo galdera denentzat bera dela. Zer da zuretzat korrika? Matxalen? Hasiko zara? Bai, hasiko naz. Nitzako korrika da, euskararen aldeko egiten dugun aldarrikapen bat, Euskal Herri osoan egiten dana, baina horrez gain bai olako indar erakusketa bat eta indar metaketa bat, ez? Beti moten dutza indarra euskal gintzari eta euskal giroari korrikak. Hori da, indar metaketa. Bai, eta bai, itxen dauen aldarrikapen danetatik, igual, irriparrez eta kolorez egiten duen bakarra, igual da. Eta kolorean hitzetako euskalduna batzen ditxun bakarra. Eta nire ustez, unkigarri xena, nire ikuspegi pertsonaletik, bai. Unkigarriena. Oiane? Bai, niretzako da, gure zainetatik odola zirkulazioan, martxa ederrean mantentzen duen zerbait, ez? Behar bada, bi urtean behin behar dugu, berriro ere, bizi berritu eta zirkulazioan mantendu eta hori ikusten dut nik behintzat, mugimendua eta bizitasuna. Eta Miren? Ba, hori esan da dena, ez da, indar metaketalde batetik, ez, herriak egiten dagoen erakustaldi hori, baina beste alde batetik norbera indartzeko eta beti pesimismo horretan bizi garenok eta, bueno, berriro energia hartzeko eta sasoia, ez da, ba, horrek honetan jarraitzeko. Hori da, hori da. Normalizazioaren bidean. Hori da, indarra badagoela eta gogoa ere bai, ez da, bi horiek. Eta bigarren galdera ere, ja, ohikoa bihurtu zaigu, 18 urte bete ditu edo 18 edizio ditu korrikak, baina zein izan zen zuen lehenengo korrika. Zu Matxalen korrika ostekoa zara, ez? Zela nalak ezateko. Baina zure lehenengoa? Nik badakitik astolatik joaten ginela korrikara, baina holan lehenengoz gogoratzen dudana da, kuadreiagaz lehenengoz joan nintzena. 15 urteaz edo izan zen 10. Korrika Bilbon amaitu zen.
Eta hori gogoratzen dut, ba, Bilbon amaitu zen, gaztea ginen, eta utzi ziguten guri bakarrik joaten korrikara. Hori gogoratzen dut, holan. Arantzasunaz izan bai, korrikari. Bai, arantzasunaz, eta Bilbon amaitu zen. Bai, hori gogoratzen dut, holan, ba, lehenengo neure kabuz joan nintzen korrika bat moduan, ez? Ordu arte gurasoen eskutik. Zeure lehenengo lehenengoa. Bai, neurea. Jon, zuk? Ba, neu lehena egixe esan ez dut gogoratzen, holan, ez dauket, bai, ba, matxalenek esan dabe moruen, bai, ikastolatik juten ginen nien, eta hori bai, baina holan, igual gero berezi moruen dauketena da, amabosgarrena elkartu nitzela Soniakin, eta genuela holan, korrikan barruen antzerki txiki bat, eta igual korrika barrutik ezautu nahuela, eta holan, berezi moruen, holan, korrikalari ez bezala, ba, beste modu baten ezautu nahuelako, eta hori dauketo lan, bestela bestia bai korrika, bai. Baina lan bere... Korrika honetan ere Sonia Villamorrekin aritu zara, gero hitz egingo dugu zuen bai. Lan inguruan. Orduan, 15. korrika horrek batu zintuzten, nola ditu bai. Eta, Oiane, zuk? No, ni gogoan dut, 6. korrikaren irudi hori, bai. Ustut fuksia zela petoa, edo bazeukan horre fuksia bai, zerbait. Zer horia, bai, ez? Eta errepidearen forma hori da. Eta, bueno, umea nintzen orduan, eta tokatu zitzaidan, lepukuko aramate, eta izan zen izugarrizko, bueno, orea, eta ze poza, eta gero, ba, bueno, pues ez dakite Gaztizko egunkariren baten edo aterako zuten argazkia, eta, ba, rekortea horre amatxo gorde zuen, eta, bueno. Eta oraindik ere gorde eta izan gorde zuen. Hortxe egongo da, ba, bueno, pizkatxo bat plantxatu beharrean, baino. Eta, ez duzu gogoratuko, baina, lekukoari heldu, aurten ere heldu diozu, bai, ba, nik dut espiritu berdintxoarekin, bai. Zu baino gauza, superatzen zaituen gauza bat bezala da, ez? Eta zer responsabilitate, ze, karo, bai honara arte iritsi behar da kasu honetan, de imaginatu jausten zaizula, edo, ze, galtzen duzula, edo. Da, gauza, bai zoragarria eta bai, estutu egiten zaituena, ez? Emozio horatu egiten zaituena. Eta Miren, zeurea? Ba, nik uste lehenengo edizioa ez dakizein izango zen, eh? Baina gogoratzen dut, ume taldea, ez ume txikiak, baina nik uste dut, 12 urteko ikastolatik joango ginen. Ze, gogoratzen dudana da, ume taldea eta guraso batzuk, baina hala, nerabeak izango ginen, seguruenek. Bai, ume taldea eta gurasoren batzu joango ginen ikastolatik betiko moduen, eta hori pentsatzen dutana. Hori xe lehenengoa. Irudi hori dekot. Ba, Bilbora iritsi da korrika, baina hasi Bergaran abiatu da gaur, gaurko eguna Bergaratik hasi du, Debagoienan ibili da eta Gaba Goizaldea Urretxun emandu Ordubiak aldera Urretxutik ibili da eta handik ekarritako irudi batzuk ditugu hemen. Dugu Jorge Andueza, Urretxuko zinegotzia eta Aekako veteranoa, ez da? Hori da, Aekako veteranoa, bai, aspaldi nibili nintzen Aekan, hain dela igual ba, 20 bat urte, hola. Aekan orduan, ba, nik uste etor jende gutxi zebienen, ba, Aekan egotea, garaibaten nik uste eten nahi laran neketza zala, ez? Ha, Urretxura itzulita, Urretxuko egoera, Euskararekiko? Bueno, ba... Ba, beti gehiago nahi dugu, ez? Ba, nik uste dut igual ezagupen maila nahiko altua dela, baina gero kosta egiten zaigu igual kalen jende askoi ba, egitea, eta bueno, burruka hortan gara, eta nik uste eta Aekak markautako bide bat hori dela, eta hori Urretxun da eta jarraitu inbar dela, ez? Ba... Amaitzeko gorkoa bai izan da. Bai, gorkoa oso ona. Gaina lanetik anentorrenen horre antzulaldetik ane... kotxen endorrenen ikusten nuen jendea, ez? Ba, jendea bazterren, da goitzeko nik uste Euskal Herria bitziri daula, ez? Ba, jode, nahi, ez da emozionatu naiz, o, bueno, ikusita errepiden zenba jende zehon da, ba, guztau zait eta emozionatu naiz pixkat, ez? Ba, Euskal Herria, o, amesten dugun Euskal Herri hori bertan aurkitu etelako, ez? Eta Aekak, oain lortu duna ikusita gero, ez? Ba, pentsatzen lana eginda, ba, Euskal Herria lortu dezakegula, ez? Hauzu eta Urretxu da! Hauzu, zuri hundia, elkartzen zaitu!
hori, alde hausa soia. Ba, badakizu egunero egunero egiten dugula sakeleko telefonoko galdera, atzo bota genuena, gaurko gonbidatuek erantzun beharko dutena, eta ez dakit lauretako norra animatuko zaigun, galdera sakona. Zer esan nahi du zuretzat euskaraz bizitzeak? Tik-tak, tik-tak. Jon ikusten dut oso animoso erantzuteko prest. Ba, esan dozun bezala, ba, sakona da. Ba, euskaraz bizitzea ez da konpromesu, nortasuna edo. Azkenien da gure gudaukegun, ba, idazle horrek esan zen moruen, ba, gure territorio libre bakarra da. Eta hor gu izeteko aukera bakarra euskeran daukegu. Gero gureko batzuk gureko geunke fizikoki beukitxia gure leku hori, baina bentzat barnien daukegun bakarra hori da. Korrikak hori ere islatzen du, ez da? Zein den gure irudia, ez? Euskararen lurraldea. Beste... Bai, bueno, niretzako euskaraz bizitzea da eguneroko borroka bat, bai, hori ere esan behar da. Ni bizi naizen inguruan, ba, ez dago aukera handirik, eta gauza guztietan, oso txikienetan ere, borrokatu behar duzu oraindik, korrontearen kontra, inertziaren kontra, eta askotan jendeari kostatzen zaio hori ulertzea, ez? Jarrea tenso hori detengabe euskaraz hitz egitearen alde, euskaraz, bueno, euskararen ezagutza zabaltzearen alde. Eta ala ere gurea da, ba, euskararen territorio bat berreskuratzen ari dena, eraikitzen ari garena, eta bendikaren ere zulo asko dituena, ez? Horregatik banetzako da, zeinbaitunetan korrontearen kontra igeri egitea. Baina, bueno, oso modu positiboan bizi dudanare, bai, aldi berean, ba, iruditzen zaidalako hori ere eksintanteagoa dela, edo mozionanteagoa dela, ba, korrontean sartuta ibiltzea baino. Borrokan baina humoretzu. Ba, homenoski. Ba, nik antzera ikusten dut maratoi baten antzera, ez da? Zuk esan duzu moduan geure izakera. Izatez, euskaldunak ara. Baina gero, eguneroko zema zailtasun eta baina sentitzen dut hori ez dugula sekula etxiko, ez? Maratoi hori, venga, eragozpenak emetik, handik eta hori, baina bagabizela kilometroak egitek, esparruak irabazten euskararako. Ikusten da, ez? Horban, ez dut borroka horrek, itxarrita edo mantentzen gaituela tori hona, ba, egia da. Matxalen, danok erantzun behar duzuela. Bai, ikusten dut, bai. Nitzako Bilbon borroka bat da eta aukera bat da, bai. Nik Bilbon aukeratu egiten dut euskaraz bizitzea. Okindegi batean euskaraz egiten mauzti, ogia naiz eta karua hau izan edo txarrau, horra joango naz. Edo denda baten euskaraz egiten mauzti, horra joango naz. Orduan, nitzako da borroka bat eta gero aukera bat norberak inbar dagoena eta norberak eskatu behar dutxana, bai, beste eri egiteko. Hori da. Bueno, ba, esan dugu, bueno, Bilbon borroka handia dela, uste dut, Araban ere, ala da, eta orokorrean Bizkaian, ez da? Naiz eta Bizkaiko errealitatea oso ezberdina, ez da? Miren, leku batean edo bestean... Eskualdeka ikusita oso ezberdina, ez da? Bizkaian daukau eskualderik euskaldunena igual Euskal Herrian, eta erdaldunena bere, ez? Kontraste hori. Baina nik uste dut, leharti, bai, izateroko. Euskaldunena, baina, bueno, nik beti izaten dut kontuz, eh? Ez dago dan egin da, eh? Euskaldunena tira lasaitu barik, horre ikusten dira klusterrak eta indako inkestetan eta lanetan ikusten da, nera bezaroan eta Bermion esaterako zelako joera kerderarako, orduan ez dago da nahin, euskaldunena tira, baina galerarik egon ez daien adi egon behar duguta, teknikariak eta euskalkartea badabiz lanean. Baina gero bestalde batetik erdaldunenak esaterako inkarterri baten egin den lanak kristona izan da, hor... Claro, azkenen urteotako helburua izan da iztunak irabaztea, bai, eskolaren bidetik zein euskaltegietatik, eta nik uste dut hor positiboak izan behar dugula, badago masa kritiko nahikoa, eta eraginen behar da, batez ere ume horrek aukerarik ez daukienak familietan eta euskeraz egiteko, ba, bueno, eskolatik urteten direnean, eukidagien esparru gehiago eta aukera gehiago, ez. Hori, ezberdintasun hori edo, Bizkaiko Foru Aldundietik, kontuan hartuko duzuela, programak sustatzeko orduan. Bai, diferentziak egiten dira. Esaterako enkarterrian, umeak eta gazteak zelan diren lehentasun eskoak guretzako, horren aisialdia,
horrei eskinitako, herrian eskinitako aizialdiko kontu guztiak, kirolean, saiatzen gara eragiten, ez bakarrik guk. Guk diru laguntzak emonda udalei eta baita Euskara Elkartei eta Kultura Elkartei, ez? Udalekuetan esaterako, badaukagu zume batzuk, ekainean, urten klasetik eta ez da benak, inolako aukerarik, euskaraz egiteko familian edo lagun artean, ez? Bueno, udalekuak euskaraz egin ezkero, horro bermatzen dozu, ez da, euskaraz jarraituko da belaz. Irakasleak eurek asko igerten dabe, ez da, zelan datozen umeak. Horre kontuak enkarterrian esaterako, lehentasunezko bat dira, eta horretan sartzen dugu diruak. Gero Bermion eta eskualde euskaldunagoetan, euskara teknikariekin batera eta eragileekin batera, kontu horrek apur bat, kontuan izaten ze gertatzen ari den erabeekin, ze gaiti dagoen modan erderara jotea, eta horrek berreskuratzea alik eta harinen, eta horretan, ez? Bai, lehengo egunean goratzen dute, Juan Mari Larrartek esaten zuela, ez? Orain dela 30 urte aukera izan bagenu edo egin izan balitz hezkuntzan indar handiagoa, ez? Orain, 30 urte geroago, ez geundekela orain gauden egoeran, ez da? Eta igual orain da momentua, ez? Hezkuntzan ere, ez da, euskalduntzen eta alfabetatzen oraindik lan handia daukagun, ba, indarra egiteko. Zuk hori ere ondo ezagutzen duzu, ez da, oian, eh? Irakaskuntzan bertzolari esara, irakaskuntzan ere ari zara. Arabako errealitateare... Bai, Araban egin izan balitza postu garbi bat dereduaren alde derreko egora egiko genuke momentu honetan, ez? Eta nik uste zenbait herritan egin dela postu hori edo modu naturalean, herri txikia direlako gureak, eta bi eskola egoteko aukerarik ez, eta bi lerrorik egoteko aukerarik ez. Orduan, badira herriak, Legutio, Araia, edo, bueno, tamaina txikikoak, dereduan sartu direnak, eta hor dituzu, kolore guztitako... ikasleak eta jatorri oso ezberdinetako ikasleak euskaraz utxutxean bi urtetik aritzen direnak, ez? Baina aldiz, dugu hiriburuan oso kasuistika zabala eta ezin duzu bermatu gaur-gaurkoz gehiena bai, ez? Ehuneko 80 edo nik uste dut euskaraz ulertzeko gai dela eta jarri ezkero komunikatzeko gai izan daiteke, baina oraindik ere badaude gazteak ez dakitenak. Eta hori oztopo bada eguneroko bizitzako gauza guztietan, ez? Ikustot, hor badukagula egitekoa hezkuntzan, baina eskertzekoa edo aipatzekoa era bada irakasleek egiten duten lana, eta korrikarekin ere duten inplikazioa. Eta horren adibide da, gaur Zornotzan egin den korrika txikia, eta irudi politak ditugu, eta gainera hango umei ere galdetu diegu, ea zer den haientzat korrika. Na. Eurentzat egun berezia da, ez? Euskenean, euskara sustatzea da helburua eta hemen da hoz, ez? Aurten hiru ikastetxek parte hartu dabe, ikastolak gero korrika ofizialean parte hartuko duelako, orduan hiru etorri gara, baina larreakoa gero uerdian ere jaitsiko gara berriro, korrika ofiziala gozatzeko eta ikusteko. Bueno, guk Karmengo ama ikastetxetik gatoz, eta bueno, hemen ikusten duzu ez, ikasle guztiak, ekinean. Euskararen alde egiten duten ibilbide bat. Egiten dena erritik, egiten da korrika, ez daki jageia. Korrika! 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 Euskara zabaltzea! Euskara zabaltzea! Euskara zabaltzeko modu bat! Asfaltuan txertatuz Euskararen inguruan motorrak berotzeko, apur bat euskaera segiten eta apur bat animatzeko. Eta bueno, gero datorren korrikan eta apur bat berotuta joateko. Txalorriak korrika joan gara zelaietara. Animoak beba!
ikastetxe batzuekin. Ba, korrika eta egon gara maiketaraino eskolan eta etorri gara ona. Emozionatzen dira, asko emozionatzen dira, aurretik egiten den lana ere, ba, bueno, laguntzen du horretan, bideoak ikusiz, abestiak entzunez, eta, bueno, apur bat, euskararen historia, egoera, orduan, bueno, pozik etortzen dira eta umeak oso animotzuak dira eta asko berotzen dute giroa. Marrak luze betian, aurrera atzera aruntz bonuz batian, amaika erri lotu ditu. Benetako korrika ikusiko dugu. Bada, inon? Hemen dipasatuko da. Gara multirasko eta orduan ba bezela galtzen gara eta dana eta orduan ez dozku izten. Eman euskara elkarri. Bat eta bat ikara gara du, guazen korrika mara izelka, bat eta bat amaika zutan euskara. Aria papa, titi papa, titi papa! Opa, opa, bilduko jendea, betan izan idio, eskerrik asko zuen ere, papetroak! Eskerrik asko, bildu eta eskerrik asko, iraina, betiko ere eskerrik aparte entzietik, txain atzietik, kutsi partea! Aher, horretik, horretik, aheratxik! Arrega eta aurrera, kartzen da, ote, lekukua denen galdiz, opa zuen, txain aheratxik, zientzak aurre! Opa, opa! Oso ondo zerrotza, oso ondo zerrotza! Bera, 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 bera! Venga, hurra berri zometo kuta, arritxu, arritxu zelatago indotzen zerrotzeko! Gure eskolatik joan gara ikastolara, da handik hartu dabe Karmengo Amakoek, da karri dabe ona. Euskal Herritik mundura, eskuain emana elkarri, bideak direla gure lotura, urratxak direla gure oinarri, bagoaz korrika! Bagoaz korrika, eman eskara elkarri, bagoaz korrika, egin zerri zar herri berri, bagoaz korrika! Jende asko mugitzen du eta bueno, ia indar horrek ematen dion euskerari ere indarra eta bueno, ia gehiago hitz egiten dugun. Asmo honak bai, baina gero erderak irabazten digu, gaztelaniak irabazten digu. Euskalduntze lana gogorra da, ez? Eta oztopo asko dauz bidean eta honek lagundu egiten dau, ba, oztopo horrek apur bat ba, gainditzen, ez uste donik. Eta uste dut ba, bultzada badala, ez? Euskararako eta jarraitu behar dugula. Gaztelaniak indarra handia dauka, eta bueno, saiatzen gara, borondate ona daukate umeek, baina bueno, ba, bai komunikabidea direla, kalea dela, ba, gaztelaniak irabazten du, baina bueno, nik uste dut, bagoa zela apurka aurreratzen. Ba, benetako korrika eta korrika txikia hortxe bi ikusi ditugu biak, eta bagoaz korrika horixe kanta, zer iruditu zaizue? Kantatzeko saia esan du oianek? Esaldi bat badago ez horre lortu hor, herri zar, herri berri hori. Baina, kruston koreografia eta montatu dute. Gero korrika egiteko ritmo aproposa duka, hori bai. Eta iazkoak, pausoz, pauso, zer iruditu zitzaizuen? Bueno, indela bi urte guai, iaskoa esatetut beti aurreko korrikagoa. Zer hemen daukagu artistetakoa. Oso politia, gero bai. Lehen aktorea esan dugu, baina eta hamabosgarren korrika hor markatu duzu, baina aurreko korrika ere zuentzat, goze taldeko kidea zaitugu, Jon. Oso berez, isa, bai. Hori, ja, izen zen, hamabosgarrena, izen bazan barrutik zautzia, ja, mazazpigarrena, izen zen, ez da, itxe, amets moruko bat, ba hori, ardura hori eukitxia, soinu banda jartzia, ba manifestaldi erraldoi honei, ba, gara, izan,
aldi batez, osea, modu batian urduri, oso urduri ongitzen, ze hori erritmua esan dabe moruen korrika itzeko aproposa izen bizan, orduen ja horra zinen hau da, azkarra hau da, geldua hau da. Eta baina oso oso posgarri xeiz esan. Bai, kristona, esperientzia. Arrotasune, ez da, hobea. Bai. Eta gerora ere, emaitza korrikan bertan ona, baina gerora ere entzuten da, eta entzuten arrakastatzua dela. Eta guretzako izen da, horre gure taldien, goze taldien izango da, horre gongo da, izartxo bat, ez, gure ibilbidian. Ezin ja, deskribatu be, hori, barruti sentitzia, hori, zuen biozula soinu bat da, orduan esan. Joan, beste 16 aurretik egon direnean. Eta gaia gutxo gora bera berdina denean, ez? Eta gainera originalak izatea lortzia. Eta gainera gu talde gaztia izen da. Bai, nahiko... aurretik egon dagoa, egan esan duzun moruen edo... Ez da, oskorri ben zauen edo... Bai. Ez da, etxolan edo, eta... Fermin guruzak ere... Ferminek eta holan ibilbide nahiko finkatuta edo nahiko baia... Bere zera enjako taldiek izan dian, eta gu ja, gure proposamen nolan ezoiko horrekin, eta korrikak gua itxia, ba, kristona, nebor daukete, korrika mazazpiko kuadrontxua hor gelan. Normala. Ama bosteku ez nahuen hartu, mazazpiko, bai. Bueno, ba, korrika tipitapa aurrera doa, esan dugulen Bilbora iritsi dela gaurre bostak aldera, eta korrikarekin bat dabil gure Ander Gabon? Gabon, bai. Bilbon korrika itzela izaten da, ez dakit, konta iguzu, zelan joan da eguna, Bilbon arratsaldea batez ere, Bilbon sartu denetik, jentea, giroa? Ba, esan duzu moduan itzela izan da, jende eta Bilbo kaleetan asira-asiratik, deustutuk sartu gara eta benetan arratsalde osagoaz Bilbon eta jende eta hunkigarria. Esan beharra, auzo asko adibidez orain Santutxutik irtetzen gaude eta Santutxuk kriston erantzun egiten duela. Goraintziak Santutxuko egi, eh? Ez neure auzoa dalako, baina... Eta zelan Santutxu kontau? Jakin mila daukagu? Bai, beste auzo potente bat Errekalde izan da, kukutza zegoen tokian ekimen bat egin da, eta benetan hunkigarria Errekalde osoa korrika, eta esan dara goa Bilbok gogor hartu zuen korrika, eta udaberria gogor hartu dela Bilbon. Eta zazpikaleak ere izaten dira gune berezia edo... Bai, oso zazpikale, benetan neten ikusten amaiera, parte zarrozoa beteta, eta kalderapekotik aekaren egoizatik pasagarenean, benetan txalo zaparro, eta benetan hunkigarria. Bai, kaleak ere apain ikusi ditut goizetik, lanean agetako kide guztiak, euskaltegi ingurua eta haientzat gauza polita eta berezia izaten da, ez da, Lizardia eka aurretik igarotzen denean. Bai, ekako irakazen eta ikasle ere, eta azken dian kituta ikusi da, furgonetatik bajatu egin dira ere, eta momentu, gorko momentu unki garritakoa, Bilboko tarte zarrean ekaren egoizan. Eta gero, bueno, ja azkenengo galdera, atletiken kilometro ere izaten da nahiko potentea, ez dakit aurten zelan joan den? Bai, polita izan da. Aldezarrean bertan izan da, ez da? Bai, polita izan da, eta, bueno, atletikoko jokalariak eraman dute lekukoa, eta, ba, nola ez, atletikeko himnoa atzean, eta, ba, jendea kantatzen, saltoka, eta ikusten da, ba, atletiken pasioa korrikan ere, ba, izlatu dela. Ba, bihar aukera izango dugu irudi horiek guztiak ikusteko, eta orduan hemen izan gurekin, benetan irudi ederrak izango dira. Ez dakit besterik esan nahi diguzun, Ander, beste bitxikeriaren bat edo zerbait aipagarria? Ez, besterik ez, dagoeneko Bilbotik urtetzen ari garela, etxe barrira heltzen, eta benetan potentze gaur ere korrika gutxi gelditzen dela Baionara heltzeko igandean. Ba, eskerrik asko, Ander, eta horixe Etxebarri, Galdakao, Basauri, animo, Zebiar, Bizkaia osoa daukazu da aurretik, oraindik. Bai. Bueno, Ander, egongo gara. Bale, eskerrik asko. Ba, egon da segi. Ba, bueno, horietzeke Anderreke kontatutakoak,
Bilbo arrakastatzua izaten da beti korrikan, eta aurten ere hala izan da. Tartetxo bat egingo diegu iragarkiei, eta bueltan izango gara laster. Jonek gogoan daukan lehenengo korrika, ba hori, 15. korrika dauka Jonek gogoan, Sonia Villamorrekin holako harreman bat izan zuelako edo ezagutu zuelako, 17. ere gogoan dauka kanta egin zutelako eta berriz ere 18. honetan Soniarekin lotura, ezta? Korrika kulturalaren baitan. Bai, ba korrika kulturalak berriz batu gaitu eta orgaz gure pixu txikia, ba... Ira, pizukideak, ez da, ba, zuen antzeslana? Eta hortan gabit, ja 8 emanaldien bitxugu, laudion izango da azkena, korrika kulturalen... Ja, bihar, ez da, arratzaldeko zazpiretan, edo? Bai, eta oin arte esperientzia oso politxe izan da, bueno, Soniakin ja... Bai, hortxe ditugu irudi batzuk. Beste... Ez da? Hor da, ez bai. Bilborrokeko bai, emanaldikoak, bai. Goiz eta atzaldean genuen, eta egiz esan, posiga sarrerakin eta posgarri xadalako antzerki mundua, bueno, nire ustez kultura orokorrien ba ez da errentagarritasuna eta ez da beti gure punto lan fuertiena eta honekin korrika kulturalekin daukegu aukera ba aurkezteko eta ezagutzera emateko ba euskera zeinako lan bat eta hori da. Eta pizukideak nahiko umoretsua, ez? Marcos eta bai, Matilde edo, Marcos eta Matilde, bai, bai, Matilde Sonia da, eta da aktoria, aktore arrunta, ez da, bai. Ez da holan, ez da Penelope Cruzen eta holako maiakua, bai, itxen da, hori supermerkatutan saltzitsa saltzaile, gabonetan marido minginena, hori, aktore lan, tokatzen dena. Bai, eta Marcos da idazlia, baina da idazle nahiko berezixa, ze ondiokan ez dago argitaratu esebe. Da, olako asko dago, eh? Dauko potentzial handixa dauko, baina bera ez dago sinisten bere buruan, orduen, hor gatazka dauko. Eta gero, gatazka hondixena daukina Marcos eta Matilde da bizidiela bere amonen etxien eta salgai dauela. Eta zer egin gero. Esaltzen danien, ba... Hor da, hor da gauzie, baina... Ba, ikusi nahi baduzu hori bihar laudion, arratzaldeko zazpiretan, lanbide ziketako eskolako liburutegian, edo, ezta? Bai. Orduan, ez da, gero ere beste nanman aldiren bat, edo... Elorri xon ondioken ez dauke guelan data finkoik, baina elorri xon itzartuta dau, eta aurrerantzien ba, igual, emetik udar arte, ba, pare baten goitxugu, eta gero ja, neguan hasiko gare, ja, eta eukiko zue gure berri hor. Hori da. Bai. Eta pizukideak antzeslan bat, baina topera, zabiltza jon, ze beste bat ere? Bai. Guatxabal edo... Bai, guatxabal hor be, hori oindala bi urte asinitzen horrekin, da bakarrizketa bat. Lehen aipatu dozuen moruen, ba, hori neraben kontu eta ikutzen dau, hori zelan erderara juten dien. Eta euskararekin harreman oso estua. Ba, Arrasaten Bermeon bezala, ba, nerabe zaruan, ba, ez dakidan transgresio kontua gaitxik ero, erderara da joera hori dau, eta horre... Ba, ni etxen do lokalero baten papela. Una Iturriagak... Idiatzi zauen, eta bere gidoian ba, oinarrituta, ba, nina izgariko korta bitarte, eta naz lokalero tipikua, eta ba, bere filosofia da, ba, euskeraz itxia ez tala guai. Orduan berak uste da. Zetako eta, biete euskeraz. Bakarrizketaz, hortxe zeu bakarrik, ba, lan mederra, eta... Eta eman korraz, enjote leku ezberdinetan eta... Eta arrakastatxua. Institutotan eta gaztiei guztetan jakie, gaztiek mesu ez dakit arrapetan abien guztiz, geratzen dira apur bat nolan... Gugaitik ete da. Ba, baina egiz esan, politxe da, nire ustez, behin guz eitzen dugu ikuspegisa nahiko bere, euren maian, ez? Ez da antzes lan bat olan pontifika behitzen da benik, hauen biozue. Neu irudikatzen dut, nera be estremo bat esaterako, eta nire ustez bere eragina badauko. Ose, gero eurok eskatu inaubia itxeko orduen hori seinale ona da. Jo, asko da hori, asko da hori, ezta? Nera be batek antzerkisa eskatzia,
Gazteen ganeltzea, askotan hor dago, ez talen Mirenek ere du, ez Bermeon eta herri askotan erderarako joera daukatela gaztek, eta haien ganeltzea eta haien ganeragitea hori hori dana da. Obra horrek eta sustatu behar daukaguz. Hori da, hor ez da kulturatik eta... Kulturatik eta, bai, apuntatzeko modukoa da. Eskatu, bueno, aprotxatu, jo. Hori da, mene. Hori da, okera, okazu. Bueno, dakizue, aurtengo korrika, Martin Ugalde Kultur Parketik abiatu zala, Euskal Gintzak ere paper berezia izan duela, Euskal Herrian Euskalezeko barraskioa ere horri izan zen, lehenengo kilometro hartan, ez da, Matxalen. Eta gaur ere, bai, ibili da, Bilbon. Gasteizen ere, ibili izan. Gasteizen ere, ibili izan, gure barraskioak lurralde guztiak ezagutzen ditu. Eta Bilbon, Euskal Gintzak ere egin du bere kilometroa, eta bueno, haiekin izan gara. Atzoginen ume eroak, ametsuz bateri lotuak. Guri tokatu, ba, Euskal Gintzakoa tokatu egin zaigu, sektore horretakoak eta ingurukoak eta garelako. Betiko lez, kriston emozioa, ba, momentu benetan berezia, hundigarria. Beaz pozarren etorri gara, gure kilometro txoa egitera, ikasleekin batera, eta launen arteko aldarte on eta eder modoko horretan, ez da? Euskal Gintzaren importantzia? Ba, lan handia, hemen dakizuenez, ba, oraindik ere lan handia egin dugu eta oraindik ere lan gehiago egin behar dugu eta horretan gaude. Ezinbestekoa, ni uste dut urte askotan eta frogatuta geratu izan dela hori, Euskal Gintzaren egin beharra, niko, bueno, serioa izan dela alde batetik eta eraginkorra izan dela, ba, gure hizkuntzaren bilakaera eta egonkortze alde horretara, ez? Ez dagoela momentu honetan aurrera egiterik ikaslerik gabe. Mugimendu bat sortu da horren inguruan eta nik uste dut euskararen oinarria da bintzat Bilbo handi honetan bai, seguro. Ikasleak eta badira benetan txalotzeko modukoak sektorearen barruan, beraien denpora inbertitzen dute, beraien dirua inbertitzen dute, zoritxarrez oraindik gure hizkuntza hori gure herrian ikasteko ordaindu egin behar da eta nahiko txoganera. Eta, ba, bueno, ba, txalotzea besterik ez danon partetik, batez ere, ikasle horiek, ez? Osa, adibidez, Bilbo bezalako leku batean etorkizuna da. Esan nahi dut, hemen duela 25 urte, etzeuen euskaldunik, zeuden eta antxineko garaikoak ziren, eta, bueno, 25 urte hautan lortu dugu pixo eguneratzea, eta hori izan da, ikaslei esker, eta irakaslei esker. Eta garbi euskaragintza, heldiben euskaragintza gainera, nik uste dute ezinbesteko lan izan dela Bilbo euskalduntzerakoan. Adibidez, hain dela 35 urte Bilbo etorri ginenean eta ba, ze euskara gutxi entzuten zen, kaleetan, momentu honetan, ez bakarrik euskalgintzari esker, baizik eta beste sektore askori esker, ba, euskararen presentzia hori ez dote esango, guk nahiko genuke bestelako edo bezain ona danik, ez da asko zere gutxiago, asko dago egiteko, baina aurrera pauso batzuk eman izan direla, eta uste dut hori badela ba, guztion partetik postasunerako ba, motibo handia. Ez da gaurko eta urte hontako mezua, bakarrik edo eskaera edo eskakizuna, deitu nahi dizun bezala, behialako denporetako eskakizuna izan da, potere publikoetatik egia esan, instituzioetatik eta jaramon oso gutxi, egin zaio euskalgintza guztiari, gehienetan eta traba besterik ez dituzte ipini, alde horretatik, eta ni uste dut inolako borondaterik ez dutela aditzera eman, alde horretatik, eta momentu honetan ere nahiko epel segitzen dutela, euskera kontuak eta horrako gauza guztiak eta biharren hirugarren plano modoko batera baztertu eta geratu izan dira, esan bezala historikoki eta gaur egun ba zoritxarrez horrela segitzen dut, ez? Instituzioetan ez dago gero herri mailan dagoen besteko kontzientzia hori eta gusto hori, gogo hori eta bizipoz hori euskara.
Ba, hoiek euskalgintzaren, Bilboko euskalgintzako arduradunen edo hitzak, eta zeu ere, marrazkilloarekin batera, Matxalen, hor izan zaitugu tartean. Esta? Bai, justo heldu gara, ze Uri barren egon gara txokolatea banatzen eta berotze ariketak egiten, eta eta ez genekien helduko ginen edo ez, baina azkenan okidugu aukera. Eta bueno, bai, egin dugu bertago kilometrotxua, kriston jende pila onda, oso polita izan da. Bai. Bai. Orduan, kilometrotxo hori duzu, baina Uri barritik etorri eta izan ere zuen lan esparrua Uri barrin dago, Uri barriko Euskara Elkarteko kide zaitugu, zein dira zuen lan nagusiak edo lan hildo nagusiak? Bueno, ba, batez ere euskera auzoan sustatzea, eta horretarako duela 8 edo 9 urte jarri izan martxan IPSekin batera gau eskola, ez? Ba, han ez egolako, Uribarren ez dagoelako euskaltegirik, eta bueno, eta badagoelako jende bat, ba, ez daukana euskaltegira joateko dirurik, ez daukana ordaintzeko aukerarik, eta bueno, doakoak dira, bai. Ez ditugu ikasleak euskalduntzen, tamales, ez dugu lortzen, oso ba, azkenan astean 3 ordu ematen ditugulako. Baina bueno, baina saiatzen gara bentsat hurbiltzen eta ba, euskararekiko lotura bat sortzen beraien artean eta bueno, ba irrika bat eta gero ba euskaltegietara bideratu apurtu bat, ez? Baina bueno, baina bai lortzen dugu. Eta zelako jentea hurbiltzen da zuogana? Jo, ba, danetarik dauz. Dauz, 75 urteko helduak. Bai, euskera bere garaian galdu egin zutenak, debekatu egon zalako. Badauz, gazteagoak, ba, 40 inguruko jendea, eta holan, umeekin euskera hitz egin nahi dutenak, eta horregatik batez ere apuntatzen direnak. Eta gero jende gaztea batez ere da, ona kanpotik ikastera etorritako jendea. Hurbiltzen zaigun jende gaztea normalean nolakoa da. Ze hemen ja ba eskoletan de eredua da. Bai, katalanak unibertsitatera etortzen direna bai. Katalanak egoten dira asko, Valentziako jendea ere bai. Santanderreko bateren batzuk ere uki ditugu. Bueno, taldetsua, gero taldetsua egiten dute eta Bilbon kuadrilan ikusten dituzu urteten eurako bai, osea que ba polita da. Polita. Aurten AEKak korrikarekin egin duen beste aldarrikapenetako bat, ez da, eman Euskara elkarri izan da leloa, baina doakotasuna, ez da, Euskara ikasteko, jo, ba, eskubidea, ez, badugula hori, eta, bueno, zuek ere, ba, horretan ari zarete, ez da, bai, guk, baduzu emeritua. Aurten egin dugu kultura astea, korrika pasatzen den urte guztietan egiten dugu kultura astea, eta aurten AEKak bere ikasleak omendu dituen, ez guk ere gau eskolako ikasleak omendu genituen, eta bera egota zuten pregoia, eta, bueno, oso gauza polita urten zen. Gainera jende asko inplikatu da, ikastetxetako gurasoak inplikatu dira, auzoko elkarte desberdinak bai, eta bueno, oso jendetsua izan da, eta gure asmoa da, lortu dugun lantalde hori ez geratzea hortan, ez, korrikak beti indarra moten dago, eta korrikarako jente guztia dau prest, ez, baina gure asmoa da, ia lortzen dugun, ba, sortu dugun lan talde txori ez galtzea eta aurrera begira be auzoko beste gauzetan jarraipena emotea aurrerei. Ba, bueno, beste, eh? Mireni beste doakotasunaren bidetik, eh? Ez dakit etorriko dan edo... Miren? Bueno, egia esan, azkenengo urteotan gure herri askotan Bizkaian udaletatik eta 180-eko asistentzia egin ezkero diru laguntza oso potolok egoten ziren, iaia dana ordaintzen zen, hori onda. Eta, bueno, lortu behar dana da, bueno, euskaltegia betetzea, ez da? Aurtengo leloa egia esan oso egokia da, ez da? Mon euskera elkarri, ez? Ba, eskuzabaltasun hori, 30.000 ikasle ditugu euskaltegi eta momentu honetan, pazientzia uki horrekaz, motibatu, guri, atzo esaten oztan batek, ezken ikeren lisak dago bat hemen, buruko mina egiten jat. Egiten zai buruko mina eta dana, ez? Kriston alegin egiten da belako, ba, eskuzabaltasun bat, motibatu, lagundu, eta gero autoexigentzia puntu bat ere, behar-beharrezkoa da, ez da? Zenbat kuadrilletan eta nire inguruan ikastolako umeak izan direnak, umeak alboan eta uren artean gazteleraz. Hori bere badago, ez da? Autoexigentzia hori, jarrera, atxikimentua bai, baina euskerak iztunak behar ditu. Salbatzailerik ez, korrikan ondo dau, korrika egitea, baina gero algortara poteoan zoazenean, zenba kuadrilla ikastoletakoak eta erderaz ez, horrez dago dekreturik, horrez dago dirurik, ez gobernurik, ez erakunderik. Hor norberak, exigentzi maila bat euki behar dau, eta horrek suposatzen dago alegin bat, bere, ez, ohiturak aldatzeko, baina nik uste dut, pausu hori eman behar dala, ez, lagunen artean, eta exigidu. Euskeraz, hasi gaitezen euskeraz, apurke. Nik hori ikusten dut, penaz.
Bai, duzut biak, ez? Uztartu behar dira, norberaren jarrera, eta gero ba, laguntza zenbatetan diagoa izan, beti bidean errezago ingo dugu laurrera. Jarrera eta herri euskaldunak aipatu ditugu tartean, eta herri euskaldunetan, ba, euskalduna oso larrabetzu dugu, horre ere izan da korrika, eta hango lagunekin hitz egiten egon gara. Betzuan zarik uste dut Euskal Herri guztiarentzat almodoen, ez da oso geuze emozionantia, emozino asko ataratzen dituen ekimen bata, eta gero, bueno, beste alde batetik dana da, ba, gure idiosinkrasia edo gure identitatea eta gero hizkuntzari ba, indarra emoteko ba, ekimen bat, ez da? Bizi da bizi-bizi, eta igertzen da herriaren taupadak ari dila azkartzen, jendea urduri dago, badakilako ba, gauza garrantzitsua dela, azken finean, korrika euskuntza bezala gauza bizia da herri honetan, eta alde horretatik ba, gaur bere hori biziko dugu ziurrenik, ez da? Korrikara niretzat da erakusketa bat, azken batean. Urte osoan jende asko dago modu agerian edo esain agerian ere ba, gure kultura eta gure hizkuntzaren alde lan egiten. Korrika irauten duen bari baste luzetxo honetan denak ateratzen gara kalera, dena da festa, konpromiso maila ezberdinak eren ba, nahaztu egiten dira. Bueno, nipetza dela post kolektibo txikitsu bet. Esan egin herri euskaldune dela, baina ez bete-betekoa be, erabilpena ez da izen behar leuken bestekoa. Baina, bueno, nipetzatu lango egunek bai lortuten dutela, euskaren inguruen, jente bat aglutinetia, ostian, apurbeta parte eta dagoena batuten da korrikara. Esperientzia bai daukogu. Baina, klaro, herrian izenian eitia eta jakitia, hau, eurek dauzen lekutik badakiela euren izenian hemen eiten gauzela guretzako hori da satisfazio horik etan diena. Bor-bor, esango nukenik hori dela ez, hemen ikusten dana, bai? Bai, bor-bor, jendea egun hau beti izaten da, berdin da gauez zein egunez beti izaten da, oso-oso polita jendea egiten da kalera, eta nik uste dut, ailegatzen denean, batuko direla ara erlatzetara ongetorri egitera joan direnak, eta ikusiko oso zelako multzo handia batzen den. Betzat larra betzun korrikak badekola oinarri bet, eta ez da egongo duzu asko, hainbeste jente batuten deuena. Segi, segi, segi! Ba, nik uste larra betzuen implikazioa oso handie. Oso korrikan bozinante bize izan ditugu larra betzun. Eta egunez pasatu direnean oso ondo, baina goizaldian pasatu direnean primerakoak izan dira. Gauez izan direnetan ere oso giro ona egonda, giro koloretsua, giro bizia, eta gaurkoa ezberdina izango da alde horretatik, astean zehar eta eguerdiko arratzaldeko iruretan, baina nik uste dut oso ondo erakutsiko dugula larraetzu zeinen bizian eta zeinen korrikazalea den. Kukubiltxo izan da goixaldeetan eta, bueno, eta bestia beste, ez da bai, aipatu gure dut, bereziki kukubiltxo ingoan, ba, kukubiltxo izan da bestia beste, ba, oso koloridue, argie, bueno, asko emondotzona korrikiari. Kultur taldiak eta badeku kilometro bat, baina kukubiltxo antzerki taldiari izikotzegu gori, aseguru gupaino asko zebetengo durela eta. Guretzat oso berezia izan da beti, eh? Beti egon gara prez korrika egiteko modu askotan, egin dugu korrika, bai zankoetan, bai mozorrotuta, eta bueno, ba, urten tokatzen zaigu oso trantze berezia, ba, latza baina berritzailea edo izan daitekena, orduan ja, kukubiltxo bezala nola baiteko atzeden aldi bat hartuko dugu, eta lekukoa pasatu nahi diogu korrikarekin batera, hasierako ba, kukubiltxo sortu zutenei, eta berriro ere hausnarketa berri batean sartuko gara, ba, hori, ba, kukubiltxo berri bat egiteko. Gure historia begiratuta eta ba, arrotasuna baino ezin zaigu atera, ez modu arroan eta gozoan eta esaten dugu kukubiltxo izan garela, goita hamabost urtez eta izango garela oraindik. Tipi-topa, tipi-topa!
Tipitapa, tipitapa! Tipitapa! Nondi la txan, estetik dutzen etxan! Tipitapa, tipitapa! Lehenengo kilometroak kirolariek hartuko dituzte, eta imaginatzen dute kilometro bizkorrak eta biziak izango direla, kirolari guztiek, izan federatu gabekoak, gero futbol elkarteak hartuko du, eta gero biziak izango dira bai eskolaren kilometroa, eta hori ikusten da etorkizuna, eta umeak, eta talarretzu daukan etorkizuna hizkuntzari lotua, kultur talde, kultur bilguneak hartuko du, eta aurtengo korrika berezia izango da horretatik kukubiltxori agur izango diogulako, krisi ekonomikoak eta kultura krisiak kukubiltxo ere harrapatu du, baina ostanteko kultur talde eta eragilek bultzada emango diote beste maila batean, eta gerora udalak eta herrirak ere hartuko dute, eta azken finean, herri gintzan ari direnen ordezkari izango dira azken bi kilometro horiek. Hori baik, kultur bilguneak hartuko deu, herrirak hartuko deu, udalak berak hartuko deu hor kiskibilen. Ocho a tener su memoria, pipi tapa, pipi tapa. Pipi tapa, pipi tapa. Ahora lo hace, pipi tapa, pipi tapa. Ore, ore, venga, venga. Pasai, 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 fuego en el tapasai. Ya, urte biero. Zelan herrire ailegetan da, no, neixe gaz ekitaldi gaz, korrikako ekitaldi gaz bakarrik hori da, gehiengo bat, bereu herri euskalduna da, bai ez zoritxarrez erderia pedeko inder bat. Korrika nahi dugula gure hizkuntza, gurea izatea eta gure hizkuntza modu normalizatuan kalean egotea. Larrabetzu bai bada herri euskaldune eta behar bada kanpotik lan ikusten gaitue. Bai, bueno, badago zerekin, esate baterako igez, klusterrak egin zuen hemen ikerketa bat edo diagnostiko antzeko bat, eta ez horren beste umeen artean, bai, helduen artean euskaren erabilera apurtxuet bajatu inde. Segitan dugu herri euskal nahi zeten, baina gero eta arazo egual hori kanpoti jente asko datorbe bai, gero egual gehiago entzuten da erdera bai, ikaslean artean bai, gero eta gehiago entzuten da. Ba ez da, gehiago hor giltze dugu erabilpena areagotzean, eta horretarako zerrei lehien nik ezteko barita magikorik, ez? Badauz elkarteak horretan eragiten nialde horrenak eta eragiten deurenak, euskara elkartia, dala, bertzo eskolan gube alegin duten gara, ba, giro euskaldun hori zabalduten, eskolatik behiten da alegin txue. Azken urte hauetan, ikusi dugu zelan erabilera apur bat maldan bera etorri dan, egia da, bueno, ez dakite, nagusien artean, jende helduen artean apur bat jaitsi egin dan, gero jende berria betorri da herrira, orduan gure erronka da hemen kalean, bai? Kaleko erabilera bultzatzea eta horretarako. Konkretuki Larrabetzuko umeakaz eta zuerte handia daukagu, naiz eta familia erdeldunetatik etorri, eskolan de eredu egaz bakarrik gauzelez, ba, kriston zuertea daukagu, ze horren naitzak ire euskera ikasten dute, da dire herritar bat gehiago. Eta ume horrek bai badire euskera egiten daudenak, bai, zoritxarrez, beste belaunaldi batzuk dire, zaten dozun, euskaldun utze derderaz. Umeen artean euskera da nagusi, gure umean ikuste dut bat bizi direla euskeraz, Larrabetzun, eta hori oso importantia da. Horretan bai gu zuertetxu, ez? Umetarik eukiten dugu, umetan ginean, bageun konja herrien dauzen alkartean barri, eskinen partaide zuzen bai ebai ziarkakoak, ez? Eurek antolatu zaitu esan gauzetan, eta nipetat hori da da bidea, ez? Osea, umetarik ez zuzenean inpliketa egon, bai ebai jakin herrien badauela zeuzer, movimendu bet, kulturan ingurukoa, euskaran ingurukoa, eta horren presentzia dagoenean gerora errezau da bertan inpliketia, eta ia horretan segi duten dan. Hau bai hau jendeza, segi, segi, apa Larrabetzu, tipi tapa, tipi tapa! Kilometro batzuk egin beharko ditugu, herrian hasi eta herria utzi arte, eta kompromiso hori hartu dugu etxean, eta behintzat Lezamako mugan arte egingo dugu korrika. Bueno, urteak ez doa salferrik aurrera, eta beti zalantza hori eukitzen duzu, ez? Ba, hasiera batean norberaren kilometroa egin ondoren, ba, beste batzu ere egiten zituen, gaurkoan noraino helduko ote garen. Ba, bueno, ni kompromiso hartu dut Lezamatik ere bai korrika sartuko naizela, hor da. Horri, horri! Aurrera!
Ba, hortxe ikusitugu Larrabetzuko lagunak, eta tartean Etxaunlekue bertsolaria ere, eta bertsolari batetik bestean gana joko dugu, berak, Etxaunek esan dugu ez, berak ez daukala barita magikorik, zer egin leiken, ez da zer egin daiteken. Zuek Araban, jotafo gari zarete ez, bertsolaritza bultzatzen, eta gero eta sale gehiago dago, horten finalera ere jente asko jodu, zuk zeure bertsozkolari, lautadako bertsozkolari ere eskaini diozu txapel hori, ez dakit, hori da bidea edo hori da bideetako bat? Bueno, guk, claro, daukagu terreno bat goitibera konkistatzeko, ez? Eta egia esan, ba, zenbait kasutan, ba, bueno, optimistagoak ere izatea ekarretzak hori, ez? Euskararen erabilera galtzen ari den herri batean, baina goera azkorrago batean daudelako. Eta, bueno, nik uste du gure euskaldunen perfila dela oso gaztea, 35 urtetik berakoa gutxi gora bera. Oian, ez dakit oso ondo erori da. Entzuten den, bai, zeu, bai, pin... bai, bai, ze nahiko interesgarria da esaten ari zaren, nahi da lan handia egiten ari zaretela. Bai, deu jarriko, bai, lasai. Da, baina, bueno, horrela uste bai. Zeu zerre ingo dugu. Ingo dugu painoren bat. Bai, jo, bedak egin dagoen. Hor, bai, ba, bueno, hortxe, Josuren eperdi poli da, ikusteko aukera izan duzu, Ba, bueno, horixe ez, Oianerekin ari ginen esaten, bertsolaritzak Araban, zelako bultzada izan duen azken urteetan, gero eta gehiago direla bertsozaleak, eta hori alde bat dira, ba, bertsozkoletan, bai, hezkuntza arautuan, eta bai, bertsozkoletan egiten den lanagatik, ez da, Oianer? Bai, eta, bueno, nik uste dute eskolak euskalduntzen duela, baino muga batzuk ere baditu, eta nik uste dute adierazkortasuna eta ahozkotasuna eta hori dena. Ordan, momentu batean, ba, bertsolaritzak aukera bat ematen dio. Seguro nik eskolan antzerkigintza lantzeak ere emango lioke, baina momentu honetan hori nahiko berde dago, ez? Zentzu honetan Araba nahiko aurreratu daukagu bertsolaritzarena, eta 2000 ikasle inguru ditugu. Eta horietatik batzuk, ba, bertso eskolan daude, eta beste batzuk, ba, bueno, pose, aurrerago nagusitzen direnean, gazteak direnean, 16 urten bueltan edo etortzen dira. Eta nik uste dut hor dagola gure harrobi nagusitako bat, ez? Ba, bertsolaritzaren hasia sartzen diogu, baina baita ere euskararekiko maitasuna, eta 16 urtekin piztu egiten dira. Eta orduan nik uste dut badaukagula gazte belaunaldi bat, konprometitua beste maila baten euskararekin. Eta hori, bueno, izugarrizko motorea da. Herrialde batentzako. Esta. Hortxe bitu goian, oraindik eskoski munkituta emozionatu egingo zara irudi horiek ikustean, hor zeure izena esan zutenean, ezta, hirugarren txapela. Gaur, bueno, beste milaka galdera egingo nizkizuke horren inguruan. Baina berandu da. Astirik esan, pena badut, Baina horixe, zoriondu eta ez da polita, ez, horre lagunak... Bai, ikustea, zazpirun pertsona, bai, gure dakogun eskoldun gupuruarentzako hori kopuru handia da, eta bueno, horre jendeak mila aukera eukita gu aukeratzia, eta alako berotasuna eta goxotasuna. Hori da, egindako lanaren fruitua ere. Bai. Hori, ez da, Jonek ere aipatu du, hauren antzerkiak esain harinak, eta ze arrakasta izan duen, eta izan daiteke hori bidea, ez da, apur bat gazteengan eragiteko edo gazteen ganeltzeko, ez dakit horrela ikusten duzuen edo... Ni bai, negaina galdetu nahi nio nia zelan egiten duten, igual hori barriko ikastetxeru matekin itxegin eta ia etortzeko... Hombre, egitxe esan... Lan kontratuak edo... Bai, dana hori positibo eda, eta dana berbaitxie da, eta esan duzuen moruen, ba, gazteen ganeltzeko modu eda... Sormena, eta inungo komplejoik ez eukitxia, eta... Euren maian jarritxa eta erakustia, ba, euskera, ba, igual batzutan mitifika guen ja, eta zai, beti entzuten azaia da, ez da, inura eruten, ez da, eta nire ustez hemen ikusten da, bertsolaritza gora doia, eta da, tradizio handiko zerbait, eta inoiz baino guaiagoa da, edo kulagoa da. Gaztek bere hartzen dutela jak, eta orduan sormena bideratzeko modu erres bada, ez? Eta adibidez, beira, zehose oso tradizionala bihurtu da, orduen, nire ustez hor dau bidie, bai, sormena, edo, bai, ikustia, eurei emutia instrumentu, hor dauketzu bertsolaritza antzerkigintza danaen leik euskeraz, orduen,
Bai, aukera ba, horra. Lan handia daukagu aurretik, Larrabetzuko irudiak ikusi ditugu, Bilbokoak arinago, baina Larrabetzura orduko, Arratian izan da gaur korrika, eta Igorreko alkatearekin hitz egiteko aukera ere izan dugu. Korrikan pasoa herritik, beti iziten da gauze polite, eta bueno, nahiko jente urratuten da, gabaz pasetan da nabe bai, dugu isaldean datorren nabe bai. Eta bueno, gaur egurdiz eta pasetan da nalez, da egunez, da egune begiro polite dagoen alez. Ba bueno, espero dugu, ba, umeak eskola eta bai ikusi alezingo dabe, ba bueno, zelan den korrika, bertan ikusite. Bai, eskolatik bai urtengo dira ikusten eta gero bertan ingo dori beste zozertxu. Eta bueno, ba, bueno, egun polite, bertan jente asko impliketan da, ikusiko dugu ba, bueno, jentea lanean eta beharren dabil. Baina, bueno, ia jente txue pilatuten dan, ez? Ja, entzuten da, giroa eta, bueno, badanoko gutxu. Atzoginen ume eroak Gurasun ekartetik aparte, herrien lanean be asko kartzen dori ordue, ba, korrika ma kilometrotxo bat edo egiteko, eta beti izaten dugun, ez? Guk ikusten dugu beste herri batzutako irudiek, eta bueno, Igorretekon tamainarako, ba, bueno, jente asko urratuten da, ba, bertan ba, pilotxu egiten da, eta rekorridu epe ez da pasau bakar egiten dela, ba, egiten dugu hor tartetxo baten korapilo bat, eta, ba, bueno, hori de... Pozik ikusten duguna. Kultura ekintzak eta egiten dire, San Josetako saioa bada bazte buru honetan, bertso saioa, ba, kultura, edo, korreka kultura lan barruen, eta gero ba, arratsaldera ingo dire guraso elkarteak eta antolatute ba, umeentzako ekintzak eta jolasak eta erortako ekimenak. Batzeko gauza zatarra, albiaren sustagai bakarra, bai, Igorren 178 inguru euskaldune da, ba, 2006ko datuak dire, eta beste 117 inguru ia euskaldune. Eta bueno, euskararen erabileran azkenengo dauko zen datoetan, ba bueno, 144tik 146 edo pasaude, ba 10 puntu pasautxo edo inguru. Eta bueno, bidean gauz, ba bueno, apur bete ezagutzen inzidu guru dugu eta udaletipe bai, ba bueno, alegin bat iten da, finantzietan dire euskara ikasteko taldeak, sektore estrategiko konkreto batzutan, gurasoan sektoreari begire, ba, badau talde bat, euskara ikisteneko ba, udala finantzia dute, gero merkatariari be bai, talde bi sortu dira urten, eta gero etorri barrieri be bai, beste talde txo bat hau, udala finantzietan da, buena. Eta gero ba, edozein herritarrentzat, 180 ba, euskaltegien euskara ikistearren bai, ba, udalak diru laguntza moten dago. Bai, ba, hori da, ez, euskara ba, palastrara igon edo bintzeta burlete presentzi hori eta giro positibo hori, ez, euskarari gehitu, ez, azkenan euskara herri honetan beti izin degai bete batzen gaituena, edozein kolore, edozein eratako jentea euskaran inguruen batu da beti, hemen indiren beste ekimenetan bebai, lipdapak eta holan herrien indirenan bebai, euskara beti izin de batzeko puntu bete, ez da? Eta bueno, hori behintzat beti alde ukungo da. Udaletipe bai, euskara teknikari dagoenetik, bain bete ekintza egiten dire, eta talde, kultur talde eta kirol taldea be ondoan daukuz, eta bueno, ba, danari esker edo dana laguntzagaz, baia herri euskaldun osoa egiten dugun, eta euskara mundu ez duten ez dagoen epe, ba, bueno, errezago ipini, torre egitezen, eta ba, bueno, danon artean, ingo dugu herri bet eta euskaldune izin ditela, ba, hori da gure ametsa. Bat korrika, guazen bat korrika.
Claro, hori da, azken baten euskalkiek degun arazoa da, bueno, kanpotik datorrena baten bat apurret aldatuten dugu edo suabizetan dugu. Baina, eta arro gauz, arratiko euskalkigaz, arratien bertan dut, ba, bueno, desberdintasunetauz. Zean irantza edo dimerantza joan, ba, desberdintasunetauz. Eta igorreteko apurret, beti ukendo bizarra apurret zabalagoa. Taldean egona zena me bai, ez? Galapanatzean edo aurrean, ba, lekukoan azkenean, ba, aksidente bat, bueno, bai. Eta, bueno, beti dut eta polite, zelan euskeran alde, oza, hizkuntza baten alde, holango ekin bat itea, jentea, batzea, kilometroa erosi, ez erosi, kontzeptu hori, beti dut eta, kurio, oza, idea bururatu zanean, hori ez geratzea lekukoana, danon artean eroatea lekuko hori, bat egitea jente desberdinek, beti emozio nago, oza, atzo eta bebai, telebiztan ikusten irudiek eta, ostras, oza, ja negarran pulu edo, ja, kuriosoa da, ez, eta azaldutin dozunan beti kanpo bebai, esaten dori, ah, ostras, pues, que kurioso, eta tal, ez, Ba, bueno, kilometro amaitute gero, ba, espado oso harin, ba, igual lemoar arte joango naz, da, ostan ikusiko dugu. Bai, azken baten, ba, korrikako ritmoa ikusit, eta, ba, piketan zara purke, eta, bueno, ba, igual lemoar arte, doa. Horixe, korrikak negar anpuluak ere ataratzen dizkigu, emozioa dalako nagusi, guri minutuak gaurrera joan zaizkigu eta ordubetea ere, ez nuke hau agurtu nahi, bota gabe biharko gonbidatuek erantzun beharreko galdera, non hasi da eta amaituko da korrika 18, galdera sakona eta zaila benetan, zuek joango zarete bukaerako festa hortara? Bai, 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 aspalditik pentsatuta genukan eta bagoaz. Bai. Ez joango ala larun batean lagun batzu. Lagunak edo... Bai, kuadrillako, ez, kuadrillako ekin noa, hau, kuadrillako entzagordetzen dut ez dauzkal momentu asko beraiekin egoteko, orduan. Bai, bagoaz, larun batean Cabretonera horretxe batera, eta gero, igandean ja, bai honara. Honara, nosundu. Ni belakuntzako kuadrillatxua ja hain jau plana, osea, que... Eta inguan ez da esan zerkik, ez kontzertuik, ez... Libre. Libre, libre. Ondo, miren, zu... Bueno, gure esparrua Bizkaia da, eta nahiko dugu bihar sopela. Sopela tokaten jako, guk ez dugu lekukorik eraten, guk herriari moten dutzegu. Guretzako umeak eraten dabe bihar, sopelan, hiru ikastolako umeak. Eta, bueno, hori, herri-zerri, Bizkaia nahiko dugu egiteko. Eta hoian ez uklengo egunean Gasteizen eraman zenuen, ez da, beste finalista batzuekin batera. Bai. Eta, bueno, azkenengo festara gustatuko litzaidake, baina eske familiari zor dizkiot orduak azken aldean, eta... Eta hume txikia daukat, araino jateko egun osoa pasatzea. Hori da, ba, bueno, etxekoak zaindu. Ba, bueno, eta... telebistaz, eta kutsatu pixkat, peto eraman un etxera, eta handago, pinita txapelan ondoan, eta... Ba, horixe, eskerrik asko laurui etortzeagatik benetan, Matxalen, Jon, Miren eta Oiane, oso gustora egon gara zuekin. Lehen, aukera izan dugu, Anderrekin hitz egiteko, eta badakizue, zuk ere, ba, aukera daukazula gure kasetariak harrapatzeko, argazkia egin eta guri bidaltzeko. Eta gainera, gure webgunean, 11.tv-en, korrikaren jarraipena egin dezakezula, herri-zerri atalean sakatu eta zeure herria, zeure herriko irudiak ikusteko aukera. Besterik ez, bihar arte eta gogoratu. Eman euskara, elkarri! Korrika abian da. 11 telebistako lehiaketan parte hartu nahi baduzu, gure erreportariak topatu beharko dituzu ibilbidean zehar. Atera argazkia edo bideoa eta bidali gure web horriko ikusleen txokora. Opari paregabeak sosketatuko ditugu. Bi pertsonentzako asteburu egonaldia Lizarrustiko parketzeko aterpean. 25 lagunentzako txango gidatua Ataungo Barandiaran museoan. Edota txango gidatua Oñatiko Arantzazuko parketzean. Kalderapeko jatetzean 4 pertsonentzako baskari ederra. Eta argazki kamera reflex zoragarri bat sosketatuko dugu. Parte hartu ikusleen txokoan. Non daude 11ko erreportariak?